Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongietorri ekainaren 18ko saio berri honetara. Astelena da eta horrek esan nahi du gaur merkatu txikian lan eskaintza berriak izango ditugula. Ez hori bakarrik, gaur Iruñ herriko hotxetan asteburu honetan ospatu egin diren Azpilagainako jaien hasiera emitituko dugu. Txupinazoa jaurti eta gero egon ginen, jende ezberdinak elkarrizketatu genituen eta giro aparta izan zela ikusi egin genuen ere eta gero zuek ere ikusteko aukera izango duzue. Ondoren gaur bi elkarrizketa izango ditugu bi kolaboratzaile ezberdinekin, gainera aspaldi ikusten ez ditugun kolaboratzaileak. Alde batetik Patxi Urrutia etorriko da gaurkotasun gaiak komentatzeko. Gauza asko gertatu dira etorri zen azkenengo aldi horretatik, presidente berria dago tartean eta Altsasuko kasuak ere berri asko izan ditu eta hori guztia komentatuko dugu gero Patxirekin. Ondoren mindfulnessi buruz arituko gara Pablo Lasarekin, ere aspaldi ikusten ez dugun beste kolaboratzaile bat esan dugun moduan, ea gero zer kontatzen digun Pablok, eta gaur musika on izango dugu. Hemen 11 orduz 11 kantu ekitaldiari buruzko elkarrizketa izan genuen, orain dela aste batzuk Txantrean ospatutako ekimena izan zen, euskara sustatzeko, etxebizitza bultzatzeko ere, eta oso ekimen politan, jardunaldi ederra izan zen, izenak dioen moduan 11 ordu iraun zuena, han egon ginen ere, eta gero zuek nola joan zen ere ezagutuko duzue. Hori bukaeran, orain hasiera emango diogu saioari gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 20. mendekoak dira. Lehendabizikoa 1967 urtean gertatu zen Monterrey Pop Festival jaialdian. Jimi Hendrix musikariak bere gitarra eszenatokian erregin zuen. Oso irudi famatua da izan ere. Salto egingo dugu 80ko hamarkadara. 1981 urtean Estatu Batuetako San Francisco hirian, Kalifornian, medikuek IESA birusaren epidemia formalki aintzatetsi egin zuten. Kaixo, goazen ekainaren 18ko titularrekin. Altsasukoak askatu eta hau ez da justizia leloak izan ziren larunbateko manifestazioan oihukatuenak. Altsasuko gazteen auzia salatzeko Iruñean egindako manifestazio jendetsuenean. Iruñeak bere datu guztiak tresna informatiko batera irauli ditu. Honen bitartez, biztanle ekipamendu, saltoki, hirigintza arlo eta zerbitzuen inguruko informazio guztia geolokalizatu ahalko dira. Udaltzaingoak ikastetxeetan ematen dituen gazteen arrisku eta adikzioen inguruko prebentzio hitzaldietan, ikasleen parte hartzea 28% handitu egin da. Ikasturte honetan gazteen online jokoekiko eta apustuekiko menpekotasunak kezkatzekoak direla berretsi egin da. Abiadura handiko trenarentzat geltoki berria hartuko lukeen eta etxebizitza sail handia eraikiko lukeen ere etxabakoitzeko udalaz gaindiko proiektua edo ekimena aldatu beharko litzatekeela uste du gobernuak bidera ezina delakoan. Gobernuak eta elkarte ezberdinek adineko pertsonenganako tratu onak sustatzeko dekalogo bat aurkeztu egin dute.
Osasunak eta eskubide sozialek bultzatutako lan taldeak protokolo bat egingo du honen bitartez zahartzaroko tratu txarren egoerak detektatzeko eta hoien aurrean jarduteko. Kultur 2018 programak 36 musika, dantza eta antzerki jarduera antolatuko ditu Nafarroako herri eta gune ezberdinetan. Kontzertu akustiko batek emango dio hasiera ekainaren 22an Tafallan eta irailaren 8 arte luzatuko da. Orain goazen gaurko egunkarietako azalak aztertzera eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroak 2085 odol emaile berri gehitu ditu. Azaleko argazkian Aquarius itsasontziko etorkinak Valentziara ailegatu ziren momentuan ikusi daitezke. Titularrak hau dio: itxaropenen portua. Ea zer jarri duten Diario de Noticias egunkarian. Lerroburu hau nabarmentzen da. Ikasturtearen amaiera bakoitzean 13.000 ikaslek egiten dituzte azterketak Nafarroan. Azaleko argazkian Aquarius ontziko migranteak ageri dira. Izenburuan hurrengoa irakurri daiteke: zalantzazko etorkizuna Aquariuseko migranteentzat. Nafarroa alde batera utziko dugu eta gara egunkarira pasako gara orain. Lerroburu nagusian, Rosa Jutz, Ernest Jutzen alabaren hitzak ipini dituzte. Nik poz handia sentitu nuen etak egindako adierazpenarekin. Azaleko argazkiak Aquariuseko etorkinak erakusten ditu. Titular honek laguntzen du irudia. Aquariuseko migranteak izango duten etorkizunaren zain daude orain. Komunikabide euskaldunei dagokienez, Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu gaur berri egunkaririk ez dago eta. Goian ezkerraldean, Etxabakoizko udalaz gaindiko proiektua aldatzeko proposatu du gobernuak. Eskuinean alboan, larunbat eguerdian, opera eta zarzuela emanaldia udaletxeko balkoietatik. Beherago ezkerrean, Sanferminetan talde bortxaketan parte hartu zutenak askatuko dituzten aztertuko du gaur auzitegiak. Horren azpian ezkerrean jarraituz, presorik gabeko Sanferminak aldarrikatzeko manifestaziora deitu dute. Ondoan eskuinean, udalak egitaragoa prest sexu aniztasunaren nazioarteko egunaren karietara barkatu hitzaldiak, musika, bertsolariak eta zinema emanaldi bat. Aste honetan udan sartuko gara eta aste honetan ere ekintzaz beteriko egunak izango ditugu. Ezagutu nahi baldin baduzue, ez galdu orain aurkeztuko dizuegun agenda. Gaur eta uztailaren 5 arte, El Corte Ingleseko kultur aretoan aurrek eginiko Sanferminetako kartelak ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Bihar goizeko 10:30 eguerdiko 12:30 arte, Kondestable jauregian, bilera egingo da gazteleraz, Sanferminetan erabiliko diren edalontzi berrerabilgarriei buruz. Hacia una cultura sin plástico, el sistema de vaso reutilizable en Sanfermines 2018 izenburuarekin sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7etan erabilera anitzetako gelan Kaldereria kalean hitzaldi bat, intersekzionalidad y aktivismo LGTBI. Izan ere ekainaren 28an, hilabete honetan nazioarteko LGTBI komunidadearen eskubideen aldeko eguna ospatuko da, eta hori dela eta antolatu da hitzaldi hau. Sarrera librea da. Asteazkenean arratsaldeko 5etan, Mendillorriko Zibiboxean, Jakeando frutas izenburua duen tailerra edo lantegia eskainiko da. Parte hartzeko inskribatu beharra dago aldez aurretik eta horretarako ekainaren 19 arte, bihar arte aukere izango da. Asteazkenean arratsaldeko 6etan eta 7etan, bertsolarismoari buruzko hitzaldia alde batetik eta ondoren bertso saio bat eskainiko da Nafarroako museoan. Sarrera librea da eta ekintza hauek ondare inmateriala zikloaren barne sartzen dira. Asteazkenean arratsaldeko 7etan, Geltoki espazio kulturalean, mai ingurua Soberania Alimentaria y Desarrollo Rural izenburupean. Sarrera librea da.
Bukatzeko asteazkenean ere arratsaldeko 7:30 erraldoien txokoan Iruñean LGTBI bertso saioa, doakoa. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira goizaldean eta goizean goiz zerua tarteka lainotxo egongo da be-lainoekin. Goizean lainoa gutxitu egingo dira eta zerua partez lainotuta geratuko da. Iparraldeko haize ahula ibiliko da tarteka bizia bereziki arratsalde partean. Tenperaturan aldaketarik ez. Asteartean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar-ekialdeko haize ahula ibiliko da tarteka bizi, tenperatura gutxi edo nahiko igoko da. Iruin herriko albisteen txanda. Goazen lehenengo Barañain herriarekin. Bihar ekainak 19 asteartearekin, eguerdiko ordu batetan Barañaingo udaletxean jai nagusien egitaragua edo programa aurkeztu egingo da. Bestak datorren astean hasiko dira, ekainaren 27tik uztailaren 1 arte. Izan ere, festak direla eta aldi baterako aparkatze murriztuko eremuaren arautzea bertan bera geldituko da. Konkretuki, ekainaren 27ko gaueko 9:00-etatik uztailaren 2ko goizeko 10:00 arte. Xehetasun eta informazio guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Honez gain, udari eta jaiei begira, udalak gazteendako eta hauen familiarentzat ere prebentzio kanpaina bat jarri du martxan sexu, droga eta gidatzearen inguruan, besteak beste. Informazio eta argibide guztiak instituzioaren weborrian aurkitu daiteke. Besteen harira gainera Barañainekin jarraitzen ari gara, berdintasuna eta tratu onak leloaren pegatinak aukeratzeko txapelketaren irabazleak hautatu egin dira. Lehenengo saria Daniel Fernández Casadorentzat izan da eta bigarren saria Kevin Ruiz Belezentzat. Jaiak baino lehen, aste honetan ekainaren 21ean, ostegunarekin 4 hilabetetik gorako txakurren identifikaziorako eta amorruaren kontrako txertoa jartzeko hitzordua izango da. Goizeko 10:00-etatik eguerdiko 12:00 arte gauzatuko da ekitaldia merkataritza etorbidean. Eraman beharreko dokumentuak eta bestelako materialak kontsultatzeko udalaren webgunera jo daiteke. Barañainetik Antsoainera pasako gara, eta Antsoainen hau daukagu. Udalak droga mendekotasunari buruzko proiektuaren edo ekimenaren irudia diseinatzeko helburuarekin kartel txapelketa bat jarri du martxan. Lanak aurkezteko epea gaur ireki eginda ekainaren 30 arte. Bestalde, uztailaren 24 arte 2017-2018 ikasturtean euskarazko klaseak jaso dituztenek diru laguntzak eskatzeko aukera izango dute. Eskaerak Antsoaingo udalean aurkeztu beharko dira eta klasean 85% parte hartu dutela giaztatu beharko dute. Amaitzeko, ea zer daukagun Iruña hirian. Pasaden asteburuan, irudi historikoak ikusi ziren Iruñean. Hirian emandako manifestazio erraldoienean. 80.000 eta 80.000 pertsona elkartu ziren, tarte horretan Nafar hiriburuan Altsasuko
liskarraren kasua nola eramaten ari den salatzeko eta bai gazteei eta baita hauen familiei ere elkartasuna adierazteko. Mobilizazioak apirilean izandakoa baino partaidetza handiagoa izan zuen. Udalak, Iruñeko udalari ari gara, hitzarmena sinatu du Pasap House Patzuergoarekin edifika feria bultzatzeko. Ekitaldi honek ia kontsumorik gabeko eraikin osasuntsuak eta pasiboak sustatzen ditu. Ez hori bakarrik, Iruñeko udalak 5 eta 16 urte bitarteko nesken ahalduntze digitala bermatzeko edota handiagotzeko udako ikastaroak antolatu egin ditu. Dohainik izango dira eta izen ematepea gaur ireki egin da ekainaren 27 arte. Inskribatzeko 010 telefono zenbakira deitu behar da. Instituzio honek ere Iruñeko udalak topaketak prestatu ditu Zitadelan ikusgai dagoen gelatinadura erakusketak aztertzen dituen gaien inguruan. Drogak, kontrakultura, espetxeak eta baita memoria ere 70 eta 80 hamarkaden artean. Lehenengo topaketa pasaden asteburuan izan zen eta beste biak aste honetan izango dira. Ekainaren 21ean bigarrena, drogak eta kartzelei buruzkoa eta 24ean hirugarrena. Memoriaren gaiaz aztertuko duena 78ko Sanferminak gogoan plataformaren partaidetzarekin. Bestalde, gaurtik hasita uztailaren 23ra bitarte edo arte, Trinitarioseko disuasio aparkalekua itxita egongo da, uztailaren 23ra arte. Denbora horretan, Sanferminetako ferietako salerosleak hor egoteko itxi egingo da. Sanferminen harira gainera, orain arte 10.300 pertsonek iaz baino 126 gehiagok parte hartu dute txupinazoa nork jaurtiko duen egindako galdeketan. Bozketa ekainaren 21ean itxi egingo da. Elektrizista behar da mutiloan, elektrizitate eta elektronikako goi maila ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, komerzial abildua grupoirrial.com helbidera. Elektromekanikoa behar da mutiloan, elektrizitate eta elektronikako jakintzak eskatzen dira, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali, komerzial abildua grupoirrial.com helbidera. Telemarketing langilea behar da Arangurenen marketing saileko ikasketak baloratuko dira, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali moroz abildua intedia.com helbidera. Tornatzailea eta fresatzailea behar da mutiloan, goi mailako ikasketa baloratuko dira, mugagabeko kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali ofertasbi abildua navarra.es helbidera. Idazkaria behar da Iruñan, administraritzako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali lanpolsa abildua jasoikastola.net helbidera. Bi elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate eta elektronikako ikasketak eskatzen dira. Behin-behineko kontratu egingo zaie, kurrikuluna bidali selitel abildua ja.com helbidera. Teknologiako saltzailea behar da Iruñan, urte bat eta 3 urte tarteko esperientzia eskatzen dira, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali caterina.moral abildua randstad.es helbidera. Zerbitzaria behar da Atarrabian, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikulunak korreoz Calle Mayor emeretzi bea 31610 Bilaba. Estankoan aritzeko langilea behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da, kurrikuluna bidali JL Rodríguez laurehuntabi abildua gmail.com helbidera.
Administraria behar da Iruñaldean, administraritzako ikasketak eskatzen dira, ordezkatze kontratu izango da. Kurrikuluna bidali, personas.ilundain@gmail.com helbidera. Bi gelsero behar dira Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, solucionesobrainsa@gmail.com helbidera. Karretilleroa behar da Iruñan, lan ikasketak baloratuko dira, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali, sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.